zortzigarren egunean da 22. korrika eta une honetan Arteagatik irten eta ea herrirantz doa Bizkaiko kosta zeharkatzen ari da egunotan eta gauerditik aurrera Gipuzkoan sartuko da beste behin Gipuzkoako kostatik hasita Mutrikutik. Une honetan korrikalariak aurrean ditugu 10 doaz maldan gora, korrika tipita bat, korrika, kartelak hainbat pankarta ere ikusten ditugu bertan, presoak etxerantz bidean nahi dituztela, eta hementxe lagun bat dugu gurekin, arratsaldeon Ines Adekun. Bai, agesti huntzu jutane. Bai, korrika jarraitzen hainbat kazetari gabiltza eta horien artean dugu Euskal Irratiko kazetaria, ez da, Inesa, konta eguzu. 3 urteren ostean gogotsu zonden ja korrika heltzeko? Bai, egia eganen hanitz behantzen zitazun, aldioz bezala, korrikak ekarten dian emozio guzia, eta Euskai ebai emaitia belekia gue herrietan, eta bai, zigarri kontent, uhuatuik nizu ebai Euskal Irratiek ni gortia heben jarraikitzeko, hameka egunez, sekulako esperientzia baita, sekulako ezagutzak egiten behitutugu, bazter egerak ikusten, eta bai, halako gio goxua dizugu heben gainti. Dena den, iaz, Nafarra berean eta Siberuan ere izan zen duten korrikaren ordezko bat, ez da, herrika izen nahikoa, eta pandemia zela eta iaz, ezin izan zen iazko edizioa ospatu, baina horren ordez zuek ere izan zen duten bertan herrika, konta eguzu, nola joan zen? Zututzun Sibeoko eta Baxe Nafarroko ordin gaztik, antolatu zututzun korrika salvaje baten egiteko, hoi osazeik ortsaize atarte eta guk jarraik egin izun irratiekin. Amini bat heben egiten dugun bezala, kilometro eta nahitzinatu amini bat, jentik alkarrizketatu, eta izigarri ejarri zantzuzun, emozioz betaik, eta izigarri konten gintutzen, ejarzuzun ikusia Sibeoko eta Baxe Nafarroko gaztik, alkar juntatzen ziela Euskaen alte, eta algarrikin gaizen egiteko eta besta egiteko, eta ospatu egin izun ondotik heltzia ortsaizen, eta ondotik bildu zen soz guzia aeka emanik izan zuzun, eta zigarri ejarri izan zuzun, egia erran hale konten gututzu, korrika iganik, hor Sibeun iganduzu eta Baxe Nafarroan astelehenin, zigarri untsa zuzun, jente hanitz, motivazio hanitz, atzamandit aurtenkun, eta gazte hanitz eta heltu bada izan zen edizio hoi errikaena, heltu bada zerbait builtaz idizu gazten hartin, eta atxikimentia hor jakutsi di aurtenko korrikai. Zeinen ona. Eta gainera, esan bezala, aurten jarraipena egiten zabiltza, ez da, korrikaren jarraipena Euskal Irrati saretik, konta eguzu, zertan datza sare hau? Nahi baduzu duzu sare bat lautan hogeita hamarkadan sortu zena, hiu irrati nagusien hartin, gure irratia, hoi Lapurdiko irrati bat, ustarritzen dena, Irulegiko irratia Baxe Nafarroan, eta Sibeoko botza Maulen, eta ordin haik algarrekin sortu zen sare bat, huai badizuge Antxeta irratia eta Mikuseko irratia guekilan, eta algarrekin ordin Euskal Herriko berriak emaiten zitzugu, eta emankizunak egiten zitzugu algarrekin, eta geho bakotsak badizuge gue tartezun bait lekuko berrian emaiteko, eta gue Euskalkiak lekia emaiteko, eta inguko jenter eta laguntzailek laguntzailez betaik baita Euskal Irratiak, eta huk gabe ez zuzun deuze izanen, eta zinez izigarrik konten gutuzu, eta egia leku indartsu bat dira Euskal Irratiak ipar Euskal Herrin, eta izigarri untsa dela Euskaen builtazteko be partia egiten dira Euskal Irratiak. Beraz, horrekin geldituko gara eta korrika jarraitu nahi ezkero, jarraitu zuzenean 11 telebistan eta irrati bidez, Euskal Irratian, Inesa Adekunek jarraipen handia egingo baitio eta egiten ari baita. Gu bitartean, aurrerantz, guk jarraituko dugu aurrerantz, korrikalarien atzetik eta ondorengo orduetan jakingo duzue korrikan den.